Maruri Jatabe, Bizkaiko mungialdean kokatutako herria, hementxe. Antza denez, Maruri izenak esan nahi du, hau, mailukiz edo marrubiz osatutako ingurua dela, eta Jatabe adierazten du, herri hau Jata mendiaren azpian dagoela. Ze uste zenuten jata elektrodomestikoan gati zala? Jata mendiaren gatik, jata. Berdin jata. Beware of the blob, it creeps and leaps and glides and slides across the floor, right through the door, all around the world. A splotch, a blotch, be careful of the blob. Bukadilloa, bai. Ze bukadillo da, jakite? Perrilla. Perrilla, coño, errazkoa, perrilla. Bukadillo, bukadillo ezarte. Ah, toa, bukadillo ezarte. Un garrantzitsua, eh? Sakakortzoa. Sakakortzoa, bai, garrantzitsua. Bai. Kutsilletxe. Bai, bai. Bai, bukadilloa, bukadilloa konpartitzeko. Konpartitzi garrantzitsua da, estan, Felipe. Bai. Bakizu, mendia joatakoan konpartitzu, eh? Partekatu, bukadillok eta aldan guztia. Zeke jo, Felipe? Ba, ardau botilio, bai. Ardau botilio, bai. Zatoa, ardau botilio. Zatoa eta botilakin, hotza asko ikiz, deu pasako, estan, Felipe? Bai. Kamel baka eta isostar dartu behar, nire mentxe dazkazue, boti eta kriantza. Botikin ere bada. Botikin, bendak eta horrek. Bendak eta garrantzitsuna, botikinen, azka zelan buztutzeko. Ardo bak, gure bozu bere karkotzen dela bak. Kombinazio hona izango hau? Osa, behatzeetan armuzua? Bai, normalen bai. Bai, puntuala, zuk izan puntuala zea, Jose? Bai, hor da narretu. Erlojua bako zu, ibiltzen duzu zuk, erlojoik? Beti. Hai, ba, hemen aldea eta goa, eta bos minutu horre gauten dori. Zela negoten da? Bos minutu horre gau. Nerian dia, amarrak amar gutxi. Tor? Da zurian, amarra bos gitxio. Zagatik hori. Sobra eta demurea, leku eralda. Leku honetan denpuria sobra jatzen? Bai. Osa, zuk erloju duena, eta kasuz, bos minutu adelantuta. Bai. Zuri, orduan, urte berriz eta gaiatzen denean, beti bos minutu lehena baiak osazu urte berrira? Bai. Ha, kumpleinu ere, bos minutu lehena. Bai. Zuk bos minutu zaharra osea, beste dana baino. Urte zarrega dien, matzak zu bos minutu lehen hartu ea. Matzak, ama bizetan gabeko amatzak. Eta gengo moda, eta segin ikiltako da zen edade, guzti mitzuz, matzi probain joza... Ez da zuzakuno matzi jan, gabon zarrien? Eta... Matza eta kristu, eh? Matza. Baina, duan tara jara gara eta... Azkena. Limpio. Okeli, ahando? Da hoin kolakaua? Bai, jo soy aquel negri... Que cultivando cantaba la canción del colacao. Ay, de Cataluña. Chin, José. Bai. Ara, ikusi. Parke Jurasikoan bezala, Maruri Jataban ere, tiranosauri batek. Earki libratu du. No. Hei, ordaz, kalendariu. 2009. Horbera hartartata, holan, gauz, horre mintia. Hame zau dezu? Bai. Nogun, ze... Burrongo da. Ze hilabete? Noviembre. Noviembre? 1 de noviembre. 1 de noviembre, ze, jaizua o...? Jaio nitzan. Jaio. Ze urtetan? 1 de noviembre. Beta saba. Ezin dizut etara, eh? Sekretu hondo dut. Sekretu. Ez jazuten aia. Urtarrila, hau ez azu, urtarrila, ez? Ez da nire, horre esok. Txalia, zein dau? Hori, arrementari. Apirilean? Eskoli hitxu. Maiatza? Hor, Marieli eta Aurora. Irelia? Ba, Inez, pan Mari. Urria? Aiba! Hortxe nahu nuk. Amentxe? Na, hai, hortxe da.
Hau, 2009. Orduan zen bat urte zakezu zen? Bestak izen. Beltari gezen. Marenisa. Guapa. Portalen. Hor kanpo honda? Me. Eta ikusten dut, hemen amantala epinitza eta ura botatzen lorei. Bai. Amantala zeugut epinitzen dut? Ba, etzen ebinitzen talan, koio nen. Hola, rapo zintxuen. Ba, etzen abidela. Ostras, da hua hemen kanpo honda? Me. Gauza bat. Bixoke, etara leiko beste bat? Es. Amantal barik. Amantal barik? Diferentzi. Diferente jo maitesa. Bale. Hori horko, hor dukoa, eta gaur mental bako. Zauko arrazoia. Hombre. Eterako biok? Bale. Oazen ba, kanpola jungora. Igo lata atzea. Oazen. Eres manutxo. Buen, egon, eh? Bai, hau, ikusi biok. Exactamente berdin nun san egon, eh? Bai, hori zan. Baina nun da, hau? Emeti hon izan, eh? Hemen txamen txezan justu. Ba, horrak egin du. Bale, ikusi. Hau, hemen da justu. Atzeko lorak, eskilarak. Orduan, amantxe. Berri hori repetiuko? Bai, bai. Bilin eta behatziko. Boto, bai. Zeyen hasi. Iru, bi, bat, zero. Akzion. Zero, ez ere, zero erakzion. Zero erakzion. Zien. Zero, akzion. Zero, bestela. Iru, bi, bat, zero. Dame fotografia. Tak, 2009 eta atako erretatu esela. Gaur negu. Mareluzekin, lore iura botatzen. Eki hori. Juan bat, erakutxeko jozu hemen txez bai. Egimuta dazkazun pixka bat? Ba, bitu, hauek dira hogi arruntak. Bai, hogi arruntak, baina ze pinta hona bakaten. Ama horezkoak, uruna gatza. Eta ura. Hau da, txakinarto. Joño, txakinarto. Bai, txakinarto. Maruri jatabeko txakinartoa erekin egin da. Eskualdeguntako berezitasuna bai. Da, ez da txakinartoa. Bai, bai, bari da zendemika. Bai, bai. Eta dibidez, oi, Juanma? Hau. Bai. Ba, hau da, ake nahi kojones, Kuba Librearena. Adios! Ja, txila, gauza honekin, eh? Hemen txe, Kuba Librearen hauria. Kapitan Morgan? Bai. Hostias! Pizko puxka bajatea badau edo, eh? Bai. Bai, ikutxa. Joder! Joder! Ah, venga, ese busca bat, venga. Un cubo al duro. Ha contado, ¿eh? Ahí. Ese perfume tú has ganado. Ahora, ¿no? Está bueno. Hemenche, copa bat gainean da kanogi hau. Explícate yo, Juanma, favor, esa. Ba, hori da, de gin tonic bread. Hostias. Rica, rica. Oso na, ¿eh? Itxuras behintzat, oso na, ematen da. Eta honek da gama gin tonica? Gin tonic. Eta gari? Gin tonic prestatuta, eh? Prestatutako gin tonica. Gin tonic zuzena. Nostu du, Juanmak, proposatzen dugu zeiak, noi kojones ezen da lortzen du. Bueno. Juanma, hemen ugeia jaten gaudela eta buru ba hazi baino lehen proposamen bat egin nahi dizut. Venga. Elkarrekin egin dezakegu ogi bat, ahi kojones? Bai. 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 Erronka bat esango dizut. Eke pixkat, Marienito ogia egin daiteke, Martini ogia edo bai. Bermut ogia. Venga. Bai! Bai. Lehenko eta behin, Urune ona. Oh, hombre. Ama orea. Ama orea. Martini. Martini, noski. Bai, bai. Bueno, eta Marianito azalean egingo dugun. Oliba gaz. Ah, claro, claro, claro. Laranja gaz, edo bai. Joder, joder, men. Venga. No, ondo, eh? Martini. Olibak? Zeria, ezurrakin? Ez, ezurri gabe, ez da, ogu jajan eskio, zera. Rosko dorrei ez bezala, a ber, simitu bat ezakien ezurra. Eta badago prez bai, nahazteko. Dago prez? Nahazketatzuk egin guzti? Bai, guzti maia zu hori bat netzako, Juanma. Eta nik prestatuko dut bestea. Bale. Ni Martini txuria, eta Juanma Martini gorria. Dos. Bermuta usaila. Ziona. Eguardik, eguzkila. Hau labean sartzeko. Labean sartzeko. Ojo al Cristo, labean sartzeko gaudeta. Venga. Eta bai, bueno. Pazientzia. Pazientzia? Bai. Kontu berua dugulta. Ogi. No hay cojones esan eta Juanma bakizu. No hay cojones dira, bai. Hau izta, pixkatola esperitxegoa daula. Kontuz, eh? Bermut ogia. Bermuzak horia badaka, eh? Kristo, da, Juanma. Oso, na.
Marie ditu edo bermut ogia, txin-txin, Juanma. Bai. Hoxe. Zugatik. Segi, urtazkoan hori honak ere. Bugatik. Oia, bugatik. Ze moderna dan, Maite, bintxe? Bueno, hipsterra. Moderna, hau da. Hau egin modan da, hau egin hipsterra jotze guai ukelelea, bai. Bai. Adios, ez da sekuleku ze ukelele bat. A ber. Zelan da sarri dena? Sarri? Zelan azten da? Sarri, ez dakiz gertatzen den azken aldion. Hori. Ez dakiz pasatzen den azken aldion tan jende. Jende hasi dala da. Jende hasi dal, dantzatzen sarritan. Hori da. Ez dakiz pasatzen den azken aldion tan jende hasi dala dantzatzen sarritan. Ez dakiz zer ikusteko du. Falta direlako errekuento general. Sarri, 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 bibatu. Ez zara ohore bat dekozu, eh? Oda nire lehenengo kontzertua, eh? Lehenengo kontzertua, sarriren interpretazioa, sarriren bertsioa. Gero nabil... La bambarekin. Para bailar la bamba, senece, senece... A ver, se la han dado, do mayor. Fa mayor. Esto aquí se la han dan. Para bailar la bamba, senece, si... Da una poca de gracia y otra cosita. Y arriba, y arriba, y arriba iré. Yo no soy marinero, por ti seré. Por ti seré, por ti seré. Os ondo, Maite, joder. Txan egiten dut askoz gero, hobeto. Sarri, la bamba... Badau abesti bat asko gustatzen zaidana. Don't worry, we happy, edo? Bai, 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 bai. Gaur hemen gauz hemen jatabe erritxik. Herri txikita tristura gabe maruri. Jatabe. Jende famatua eskara, baina munduan ezaguna gara. Jatabe. Maruri. Maite, haze konzertua eman diren, zuzen zuzenian, Maite gementxe Maruri Jatabeko banku batean. Maiteri dedikatu nahi diogu, bueno, herri osoari dedikatu nahi diogu, gaur azaldu zareten guztiei, ba, Zuhaitz eta Pagadiren bertsioa. Adizkide, nahi dezunean, Barua. Ea atxegin dezuen abestia. Bai? Hombre, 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 primera, bai, bai, hombre, bai. Bai. Zuentzako. Bi me mal, mi es. Fama yo, bai. Que neto no hartzen ez da. Vale. Eman adizkide. Jose beti bos minutu lehenago, Felipe Mendian ardoa nahiago. Maruri. Jatabe. Joseban txakurrek zeizen bitxiak, Bermuza porezko Juan Maren ogia. Maruri. Jatabe. Eberest igo duen mendizalea, Maitek eskuan beti ukelelea. Maruri. Jatabe. Dano, koñe. La, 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 la. La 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 la, pero María Luisa está jatame Maruri. La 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 la, la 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 la, Maruri. La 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 la, jatame. La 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 la, María Luisa está jatame Maruri. La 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 la, la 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 la.